izango den edizioa. Beñat Gaztelurrutiak hala aurreratu digu, fantasia ere parte hartzaile sutsua izango dela aurtengo edizio honetan. Ateak ireki diren momentutik jendea gogotsu agertu da eta jende mordoa hurbildu da estanetara sinadurak, musika, aldizkariak eta liburuen bila. Arratsaldeon, pauso bat atzera eta beste bat gibelera. Azken urtetan horrela ibili da sehaska azterketak euskaraz pasatu ahal izateko eskubidearen aldeko bidean. Urtetako borrokaren ondotik martxoan onartu zien Frantziako Hezkuntza Ministerioak bere betako zientzietako probak euskaraz erantzuteko eskubidea eta aste batzuk geroago Bordeleko errektoretzak bidalitako gutun batean baieztatu zieten brebetak dituen 3 probetan ariketen azalpena euskarara itzulita eskuratuko zituztela ikasleek. Hala egin zuten azterketa ekainean, baina aurtengo ikasturterako besterik erabaki du Parisek. Ikasleek zientzietan, matematikan eta irakurketan duten gaitasuna. 3 urtetan behin egin ohi duten legez, horixe ebaluatu du orain ere Ekonomia Lankidetza eta Garapenerako Erakundearen 2022ko PISA txostenak. Bereziki matematikarako gaitasuna aztertu du. 2018ko dokumentuarekin konparatuta, emaitzetan beherakada orokortua izan dute Euskal Herriko ikasleek. 15 urteko estudianteen lagin batek ez guztiek egin zuten examina 2022ko udaberrian eta atzo plazaratu zituzten emaitzak. Santi Kokaren heriotzagatik epaitu dituzten 4 pertsonetatik bakarra jo du errudun herri epaimahaiak. Beste 3 absolutu egin ditu Kokaren hilketan parte hartu zutelako frogarik ez dagoela ebatzita. Arratsaldeon guztioi, 7 pasata heldu zaigu albistegiari heltzeko gunea. Azoka indartsu dator, jendez bete du Durango. Bertara goaz. Sartu barri gagoz, eta ja fantasia liburuetan ja tope dabe. Ja liburu pare bat erosi dabez, eta fantasia danien topeten dabe, Fantasia bateko ipuinetan, bateko jolasetan, bestekin, da fantasia bera azokie bada, fantasia. Gure fantasia, da, gure gustatzen zaizkigun taldeak ezagutzea eta haiekin denbora pizkatxo bat pasatzea. Egian aurrekiko enfokaturik dauden gauzatxoak o liburuak batez ere, eta, bueno. Hombre, anitza uste dut izango dela urtero modun musika, dantza, literatura eta dana eukiko dugula, eta gaztea, esan dagoen ezberak bebai, etorkizuneko gazteak ere animatzeko, ona etortzeko eta artea egiteko. Musikak beti deko leku handia hemen, eta gazteentzat bebai nahiko aukera dauz musika entzuteko. Bueno, gu izateko urtero gatozen bezero, edo parte hartzaileak, edo Gerniketik gatoz. Da, betiko moduen hemen beti fantasia beti urtero goten da, ezta? Eta urton leloa fantasia da, baina urteroko kontua, edo, izez pedonik. Nik urtero etortzen naiz gurasoekin. Ez, urtero etortzen az. Urtero etortzen gera, eta da ikusteko, fantasio hori inguruan ze berri ekartzen duten, edo ze aldaketa dago, no? Ez dut uste, ze beste gauza batzuk deko aziteko, baina gaur igual
egoiz oso emango dugu hemen. Geur deuki dugu amesa, geur egun osoa berton itxekotan gara, eta gero ikusko da. Beti, oioko ametik domekara arte, igual, suerto leke beste egun ematen bertora urratzi ez, kenik ez dugu asko bier. Durangoko azokari jarraipena egingo diogu 11 telebistan eta azokaren hasieratik izan dugu Paul Elizondo lankidea bertan. Durangoko azokak 58. edizioari ateak ireki dizkio, hain zuzen ere ate irekieran jende asko ikusi izan da, estanak jendez beteta daude, jende mordoa ikusten ari gara goizerako, eta aurten ere eskuragarri izango dira hainbat musika, aldizkari eta artisten sinadura. Arratsaldeko orduetan arte hemengo gara, eta abenduak 10 izango da amaierako eguna. Hainbat artistekin ere bildu gara bertan, azokaren lehen orduak nola bizi dituzten galdetzeko. Adi. Bueno, goiza oso ondo doa, jende asko hurbiltzen ari da, eta oso hunkigarria da baita ere. Jendearen sentimenduak entzutea, eta ze historia kontatzen dituzten, zure kantuekin, edo zurekin daukaten harreman virtualetik ere bai, eta niretzat zoragarria da, ez naiz nekatzen hemen egoteaz, eta azkenean hau da gure arnasa, eta hau da gure bizitza, eta hemen dagoen jendeari esker gara norbait, eta ni saiatzen naiz beraiei aldudan guztia ematen. Bueno, guretzat goize oso politia izeten nahi da, disko berrisekin gatoz aurten azokara, eta, iluzioek eigu ez, lehenengo ordutik eta lehenengo momentutik, hilarak eukitzia, zalego eukitzia gurekin eoteko gaukin, eta eix esan disfrutatzen nahi da, ez, azkenin urte osun zierrezte eukitzen aukeraik gure zalegoekin bertatik berta izketan eiteko, eta Durangoko azokik emateigu hortako aukera pixket. Bai, hori da, eta gero espero deuna azokiati da, olaxe jende mordo bat eukitzie estandanetan, jende animatzie, eta hoxe aurrea. Bueno, kaixo, kainak naiz, hemen, kainak dendan, Durangoko azokan, ja daramagu goiz guztia hemen, eta egia esan oso pozik, ilusionatuta geunden, ze azken finean, ja etortzea eta guztia politik guztia ilusioa egiten dugu, hainbeste lanaren ostean, eta zer espero dudan? Badaukat gogoak jendearekin egoteko, jendea ezagutzeko, uste dut placer bat dela jendea hurbiltzea eta ezagutzea, eta, guretzat artistentzat, polita da, izatea harreman hori, eta ez dakit, bai espero dut hemen kideekin gustora egotea, eta ez dakit, beste artista batzuk ezagutzea bai. Eta etxe bizitzen prezioaren indizearen aldakuntza tasa Nafarroan 2 puntu igo da 2023ko hirugarren hiruhilekoan zehazki 7,6 igo da. Etxe bizitza bat jabetzan hartzea zaildu egin da aurten hilabete eta inflazio kolpeak aretraba gehiago jarri dizkie lehen aldiz etxe bizitza bat erosi nahi duten milaka nafarrei. Etxe bizitzaren prezioek urte arteko tasa positiboak izan dituzte hirugarren hiruhilekoan Espainiako autonomia erkidego guztietan. Halaxe adierazi du Estatistikako Instituto Nazionalak. Beraiek neurtutakoaren arabera eta horren baitan Euskal Herria kontuan hartuz, Nafarroa lider da etxe bizitzen prezioen goititzean. Bereziki foru komunitatean 7,6 goititu delako prezioa. Etxe bizitza bat jabetzan hartzea zaildu eginda urten,
hilabetez hilabete. Inflazio kolpeak are traba gehiago jarri dizkielako lehen aldiz etxe bizitza bat erosi nahi duten milaka nafarrei. Kreditua azken hamarkadetako erritmo handienean garestitu da eta prezioek gora egiten jarraitu dute. Hori guztia, pixkanaka, ahultzen ari dela dirudien eskariaren eragina, oraindik ez delarik nabaritu. Etxebizitza motaren arabera ere aldaerak izan dira. Etxebizitza berrien prezioen indizearen urteko tasa, 1,10% igo da Nafarroako Foru Erkidegoan, 13%. Bertzalde, bigarren eskuko etxebizitzen prezioen indizea, urteko tasan 4,9% goititu da. Aintzineko hiruhilekoan erregistratutakoa baino ia 2,5 puntu handiagoa. Nafarroan etxebizitza berrien batez bertzeko prezioak ez du bilakaera homogeneoa izan, eta desberdina izan da aztertutako Nafarroako toki desberdinetan. Iruñean errate baterako batez bertzeko prezioa askoz ere gehiago igo da bertze udalerri txikiagoetan baino, Tuteran erraterako, eta prezio desberdintasunak asko isladatu dira. Osasungintzari begira, profesional faltaren ondorioz, bihartik aurrera, Lizarraldean haurdun diren emakumeen erditzeak Iruñeko Unibertsitate Ospitalean eta Tuterako Reina Sofia Ospitalean egingo dituzte. Nafarroako gobernuak jakinarazi duenez, Lizarrako Garzia Orkoien erietxean ginekologia eta obstetrizia unitateetako 8 medikuetatik 5 falta dira eta behin-behinean ezingo da erditzerik egin bertan. Nafarroako gobernuko osasun departamentuak jakinarazi duenez, gaurtik aintzin Lizarrako osasun barrutiko haurdun dauden eta erditzear dauden pazienteak, Iruñako Nafarroako Unibertsitateko Ospitalean eta Tuterako Erregina Sofia Ospitalean hartatuko dituzte bederen aldi baterako. Lizarrako Garzia Orkoien Ospitaleak ezin ditu erditzeak aldi baterako bere gain hartu, izan ere ginekologia eta obstetrizia zerbitzua osatzen duten 8 profesionaletatik 5 falta direlako. Orain arte hainbat profesionalek arrazoi medikoengatik izan duten langile falta horri aintzin egiteko, gainerako langileak ahalegin eta konpromezu handia hartu dute ginekologia guardiak borondatez betez. Baina orain ezin dute zerbitzua profesionalidadez egin eta zerbitzua berregituratzen ari dira. Horrela, epe luzean baldintzarik onenetan mantendu ahal izateko. Aldi baterako aldaketa horrek erditzei eragiten die batez ere, eta prestazio horrek egunero 2 profesional behar ditu. Horrela, Lizarrako osasun barrutiko pazienteak Iruñea eta Tuterara bideratuko dituzte. Tuterako Sofia Erregina Ospitaletik gertu bizi diren pazienteak ere ara joan ahal izanen dira, hala nahi badute behintzat. Garzia Orkoien Ospitalea berrantolatu eginen da ginekologia eta obstetriziako gainerako zerbitzu zorroa hartatzeko, eta osasun garraioa indartuko da sortzen diren leku aldaketetarako. Datorren hilabeterako 25 erditze inguru aurre ikusita daude Lizarra inguruan. Zubi dute asko hegoaldean, hala ere gaur abenduak 6 gorriz markatutako jai arrotza dugu. Abenduaren 6a jaiegun inposatua da Hego Euskal Herrian Espainiako Konstituzioaren urteurrena dela eta. Hala, hainbat eragilek eta baita 11ak ere lan egutegi propio bat aldarrikatzen duten neurrian planto egin dugu lan eguna baitugu. Hala ere, oporretako irteera operazioetan sortzen diren auto-ilarak saihesteko helburuarekin, Arabako Foru Aldundiak Arminioneko lotunea zabaltzeko obraren lehendabiziko fasea lizitatu du. Auto-ilara luzeen eta gidarien etxipenen agertokia bihurtzen da urtero Arminioneko lotunea oporrak iristen diren unea. Arabako Foru Aldundiak 4,9 milioi eurotan lizitatu du Arminioneko lotunea zabaltzeko obren lehendabiziko fasea. Burgos Madrilerako norabideko A1 autobiaren eta AP1 autopistaren arteko konexioa bi gurbidetara handitzea da lehen fase honen helburua. Arabako diputatu nagusiak Ramiro Gonzálezek adierazi duen bezala. Esta intervención va a dar solución a las retenciones que puntualmente se generan en ese punto de nuestra red viaria
en momentos de mucho tráfico, como por ejemplo en Semana Santa o en verano. Obra honen bigarren fasean, Gasteizerako norabideko konexioa ere handitzea da Aldundiaren asmoa. Lehenengo fasea 2024ko udaberrian hasiko da 2025aren hasieran amaitzeko. Bigarren fasearen lizitazioa 2024 urteko amaierarako dago aurreikusita. Obrak 2025aren eta 2026 artean burutzeko asmoarekin. Trafiko gaiei jarraiki, Nafarroan Done Jakue bidearen autobia edo A12 autobidea erosi du UBS Banku Suitzarrak UPNren bidesariekin. Bertze fondo batek bideko autobidea A12 erosi du. Iruña eta Logroño lotzen dituen bidea eta Itzalpeko bidesaria duena hain zuzen ere. Abertis da erosle berria, munduan zehar negozioak dituen Espainiako taldea. Eta beraz, errepidearen 100% UBS Banku Suitzarrari erosi diola jakinarazi du. Erosketa ofizial hori urtea finitu baino lehen egitea espero da. Eta erosketa horre gainera sendotu egiten du Abertisen hazkunde etapa berria. Estatu Batuetan eta Puerto Ricon autobide berriak eskuratu hasi zuena joan den uztailean. Bideko autobideak 72 kilometro egiten ditu Iruña eta Logroño artean. Eta 154 herri biltzen dituen eremu horretan, 480.000 biztanleri mesede zuzena egiten dio errepideak hain justu. Kontuen ganberaren arabera, Nafarroak 56 milioi ordainduko ditu A12 errepidea erabiltzeagatik eta mantentzeagatik. 74 izango dira heldu den urtean, eta 300 baino gehiago 2030ko abendura arte. Orduan kontratua finituko litzatekelako. Azpiegituraren finantza planak epeak laburtzeko aukera ematen baitu. A12 autobidearen 3. salmentak 2009az geroztik argi eta garbi erakutsi du zer den bidesari ereduaren itzala. Hipoteka luze eta garestia diru-kutxa publikoarentzat, baina negozio erakargarria enpresa pribatuentzat. Aurten ere, tripontzia izeneko zozketa jarri du abian gure eskuk, webgunean zein hainbat puntu fisikotan eskuratu daitezke boletoak, zein zenbaki osoak. Zozketa urtarrilaren 24an izango da, eta guztira 52.000 euro zozketatuko dituzte zenbait saritan banatuta. Sariak sari, tripontzia erosten duen orok ekimenari ekonomikoki burujabea izaten lagunduko dio. Hamar gutxi. Berriz? Ez da, nola hasten den, nola bukatzen den baizik. Emanazu tripontziaren zenbaki oso bat. Ez da ilusioa galdu behar, ez da? Ez, egindako bidea eta egiteko dagoena ez da ahaztu behar. Eman niri ere zenbaki oso bat. Eta ekonomia alorreko kontuei helduta, lan gatazken inguruan greba egun gehiago iragarri dituzte abendurako Bizkaiko eskuhartze sozialean. Hala, lan gatazka askatzeko urratsak emateko exigitu diete patronalei. Era berean, adierazi dutenez, erakundeak egoeraren erantzule nagusiak dira, eta horregatik erantzukizuna galde egin diete Eudel, Bilboko Udala eta Bizkaiko Foru Aldundiari. Bizkaiko eskuhartze sozialeko langileek greba egingo dute abenduaren 21 eta 28an lan hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzeko.
Sektoreko beharginak haserre daude. Azken 2 urtetako negoziazio mahaietan patronalek entzungor egin baitiete euren aldarri nagusiei. Hau da, soldata hobekuntzei eta lan osasunaren arloko gaiei besteak beste. Bizkaiko eskuhartze sozialeko sektore langileek kaleak okupatuko ditugu berriro greba egun berriak deitzeko. Gaur, gizardatz eta geroan patronalei exigitzen diegu urrengo negoziazio mailan eratzun diezeiatera gure aldarrikapenei. Lan gatazka askatzeko urratzak emateko exigitu diete patronalei. Era berean adierazi dutenez, erakundeak egoeraren erantzule nagusiak dira eta horregatik erantzunkizuna galde egin diete Eudeli, Bilboko udalari eta Bizkaiko Foru Aldundiari. Eudeli eta Bizkaiko Foru Aldundiari arduradun gisa eskatzen diegu beharrezko direzen urratza gatazkari irtenbidea emateko. Bizkaiko eskuhartze sozialeko langileen egoeraren berri emateko eta lanuzteak iragartzeko protesta egin dute gizardat patronalaren egoitzaren atarian. Eta bertan argi utzi dute ez dutela onartuko soldatak pobretzea, ezta hitzarmenaren indarraldi luze batek haien lan baldintzak eta laneko segurtasun falta okertzeare. Horrekin batera, sektoreko langile guztiak deitu dituzte datorren astean egingo diren eskualdeko batzarretan parte hartzera. Gizarte ekimeneko langileek greba ziklo berria abiatuko dute abenduaren 11tik 15era. Negozio maila azaroaren 27an bildu zen patronalek deituta. Hala, irakasleen ordezkariek ohartarazi dutenez, patronalek ez zuten proposamenik eraman. Gizarte ekimeneko langileek greba ziklo berria abiatuko dute abenduaren 11tik 15era. Negoziazio maila azaroaren 27an bildu zen patronalek deituta. Hala, irakasleen ordezkariek ohartarazi dutenez, patronalek ez zuten proposamenik eraman. Etzen izan inolako proposamenik edo inolako edukirik, baizik eta planteamendu bat urtarrilaren 2. 15aldian biltzeko berriro eta aldarrikatzen ari garen edukietako batzuei bakarrik heltzeko aukerarekin, ezta? Ikasturtea hasi zenetik birritan eskatu dizkiote Jaurlaritzako hezkuntza sailari bilerak eta bigarrenean lakoak onartu du. Hala, abenduaren 5ean batzartuko dira. Izan ere, sindikatuen esanetan Gasteizko gobernuak badu erantzunkizunik gatazkan. Hau da, hezkuntza sailak badu hezkuntza sistema osoan ardura bat, hezkuntza sailak eskola hauei bideratzen dien finantzaketan, finantzaketa hori gardena dela kontrolatzeko bete beharra dauka, eta aldi berean eskola hauetan lan egiten duten langileen lan baldintzak egokiak direla bermatzeko ardura ere badauka. Hala, lan gatazkan parte hartzea aktiboa exigitu diote Jaurlaritzari. Dagoeneko 4 greba egun egin dituzte eta datorren asterako beste 5 deitu dituzte. Eta hitzarmena berritu ezean, urtarrilean protestak areagotuko dituztela iragarri dute. Abenduan ditugun 5 greba egunen ondoren, ez baldin badago edukirik eta ez baldin badago proposamenik eta ez bada posible adostasun batera iristea, urtarrilean greba dinamika intensifikatu egin beharko dugula eta indartze batera joan beharko dugula. Eta nazioartean, COP28ko presidenteak polemika berria piztu du. Presidenteak zientziak erregai fosilen amaieraren beharra seinalatu izana, erregai fosilen amaieraren beharra seinalatu izana ukatzen baitu. Goi bilera hasi baino egun batzuk lehenago, Sultan Al-Jaberrek, Arabiar Emirerri Batuetako Industria Ministro eta COP28ko presidenteak adierazi zuen ez dagoela inolako zientziarik petroleoa, gasa eta ikatza pixkanaka ezabatzeak Parisko akordioaren helburu handi nahiena lortzea ahalbidetuko duenik. COP28ko presidenteak polemika berria piztu du. Zientziak erregai fosilen amaieraren beharra seinalatu izana ukatzen du. Goi bilera hasi baino egun batzuk lehenago Sultan Al-Jaberrek Arabiar Emirerri Batuetako Industria Ministro eta COP28ko presidenteak adierazi zuen ez dagoela inolako zientziarik petrolioa, gasa eta ikatza pixkanaka ezabatzeak Parisko akordioaren helburu handinahien lortza ahalbidetuko duenik. Ministroa izateaz gain ADNOC bere herrialdeko petrolio eta gas enpresa nazionaleko kontseilari delegatua da.
Bada igande honetan bere adierazpen batzu filtratu dira, azaroaren 21koak, COP28 abiatu baino 9 egun lehenagokoak, non argudio lerrome batetik irristatzen den negazionismo klimatikoaren amildegiraino. Izan ere berotze globalaren okerrena saiesteko erregai fosilak pixkanaka ezabatu behar dira bermatzen duen zientziarik ez dagoela dio. Finean, erregai fosilei amaiera eman behar izatea da neurri handi batean COP28ko eztabaiden ardatza, nonia berren naziotako ordezkarik parte hartzen duten. Eta Aljaberrek testu inguru horretan esan ditzeziz ez nahi inola ere eztabaida alarmistara batzen. Ez dago zientziarik ez da eszenatokirik ere erregai fosilak pixkanaka ezabatzeak temperatura globala 1,5 gradu zentigradura iristea ahalbidetuko duenik. And there is no science out there or no scenario out there that says that the phase out of fossil fuel is what's going to achieve 1.5. 1.5 is my North Star. Baina Parisko akordioa betetzeko erregai fosilak murrizteko beharraren babes zientifiko zabala dago. Akordio horren helburua temperaturaren igoera 1,5 gradu eta 2 graduen artean geratzen da. Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusi Antonio Guterresek berak argi utzi zuen COP28aren irekieran eskaini zuen hitzaldian zein bide jarraitu behar den. 1,5 graduko muga erregai fosil guztiak erretzari uzten badiogu bakarri da posible esan zuen. Nazioartetik Arabaragoa 52 ardo upeltegik hartuko dute parte, Gasteizko Ardo Araba azokaren 16. edizioan, ardoaz gain pintxoak ere izango dira protagonista. Arabako Errioxako ardoa, Arabako txakolina eta sagardoa izango dira besteak beste Ardo Araba azokako gonbidatu nagusiak. Abenduaren 6-etik 9 arte, Gasteizeko azoka enogastronomikoaren 16. edizioan 52 ardo upeltegik eta 28 sukaldeek eskainitako ardoak eta pintxoak dastatu ahal izango dira. 3 dastatze gune egongo dira. Provintzia plazan, Plaza Berrian eta Foru plazan hain zuzen. Era berean, Gasteizeko erdialdeko zein auzoetako hainbat taberna eta jatetxeek ere eskaintza eta ekintza bereziak izango dituzte egun hauetan zehar. Jardunaldi hauei amaiera emateko, Sumun bai Ardo Araba ekimena burutuko da Goiuri jauregian, non Euskal Herriko ardo berezienak dastatzea posible izango den. Ardo Arabako egitaraua online eskuratu daiteke ardoaraba.com webgunean. Azken albiste honekin, iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nolare, badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus atarian. Zetak taldearen Arararko dama abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta gero arte. Gente, bueno, ingura taldea gara, Nafarra garaitik, eta bueno, duela azte batzuk
gure bideoklip eta abesti berria aurkeztu honen YouTube eta Spotifyen giltza izenekoa, eta bueno, bertan egiten dugu, bizitzan zeharatzen ditugu kompromesu politiko zein sozial batzuez, eta bueno, bide batez eskerrek ematea nik hori irabili, Asierri eta Karlari, bide ekipan parte hartzeagatik, eta bueno, ikusten dugu, beta ematera. Apa, eskerrik asko!